Txomin eta Maia bikote bezala ezagutu ditugu denok. Baina lehenago taldekide izan ziren Artolak berak sortutako Haizea folk talde zoragarrian. Hori 70ko hamarraldi bukaeran izan zen. Handik urte batzutara, bikote gisa hasi ziren lanean, eta kantu tradizionalen bertsio fidelak emanez, bide emankorra egin zuten elkarrekin. Errotazar maitea, uraren ertzea, uraren ertzean da, basati bertzea. Bikoteka egin zituzten disko haietan eta lehenago Haizea taldearekin egindako bi diskoetan, izan zen, bide berritzaile batzuk eta beharrezkoak izan ziren. Ate bat ikusi zuen edo ate asko ikusi zituen, eta ateak ikusten dituzunean, eta batez ere bestelako musikak entzuten dituzunean, pentsatzen dut abeslari batentzako gozoki badela esperimentatzea eta probatzea, ez? Dana lotuko neuke beran esperientzi vitalarekin kasu horretan, ez da? Beratakon jakin nahia, egin nahia, bizi nahia, indar hori, da nik uste dut dana dela bere egoera horren ondorio bat, ez da? Eta hortik lotute gauzasko ulertzen di Amaia zuriari buruz. Maitia gaiti, pasan ezazke, gauak eta egunak, gauak eta egunak, desertu eta oianak, desertu eta oianak. Txomin Artolarekin elkartu zeinen gero, Bai, eta berarekin gero eta beti. Bikote garrantzitsua sortu. Bai. Nola horitzen duzu gaiura? 90 urteko garaieko elkarte hori oso polita, oso heldua, izugarrizko kontzertu pila. Orduan bai arrakasta, Goizian ari astia, eneleio egia. Herri honi berak orokorrean eskatzen duena ematen baldin badiozu arrakasta aseguratu dago. Goratik hasten kanta. Eta formula arrakastaren gakoa garai hartan zuen ahotsen konbinaketa, ero herri kantak bertsio fidela zirelako? Bi gauza horiek oso ondo uztartuak. Gero beste gauza bat dago, herri hontan gizon ahotsak agintzen du. Eta esango dizut, nik potentziaz, ez edertasunez, ojo, potentziaz, Txomine baino potentzia gehiago daukat. Baina hor ere formula lortu zen, Txominen ahotsa nabarmentxeago gelditzen zen. Amodioa, zoinen zoroa, mundu guziak badaki. Eta neria apalago, lagungarri bezala. Eta hoi formula oso ona gertatu zen, eta horre funtzionatzen zuen. Hori desagrabiatzeko, Txominek oso sensibilidadea handia da nola duen, nahi kantu batzuk neri bakarrik kantatzen usten zizkian, eta horren truke baitare, berak beste batzuk, beak bakarrik. Orduan formula hori egin genduen, eta horrek bai funtzionatzen egin zuen. Batek eramaki jainko maitia, gertagazala, eneki baino nobeki. Eta bagenekien horrela, hasta el fin de los tiempos ginezkela. Bagenekien, baina pakto bat egin genduen. Oberen egongo ginen momentuan utziko gendula.